Mi esker sariagatik, eta bakarrik gauzat esateko, hau sari hau eskani nahi diot nire aitonari, orain dela gutxi hiltzara, bale? Mi esker. Aitor Zartuel Holanda naiz, eta nire lana maitaleak da. Tratatu nahi nun, harreman bikote harreman bat, desberdina zana, konbentzionalatetik guztiz haratago zeona ez, eta orduan da emakumezkoa dazka harreman seksuala gizonezkoekin eta bere gizonari hau gustatzen zaio ez, pixka eta apurtzeko rollo maitasun idealista honekin ez, ziteko zerbait desberdina eta pixka eta arriskatzen bai. Netkango asko iteko proiektu bat, arrisku bat suposatzezuna, eta hemendik hainbeste igual ez da hainbeste tratatzen, baizik eta igual kanpoko produkzioetan, ekoizpenetan gehiago tratatzen zena. Hau da lehenengo aldia aurkezten izena Euskal Zine Bilerara, eta egia esan lehenengo aldia egiten detela lan bat, eta labur bat, eta hasten naizela bidaltzen lekutara, eta oso pozik, gazte 22 saria irabazteagatik. Ni leku askota bidali nun, baina bereziki hau euskera hutsean izanik ez, jaialdi bat non aurkezte dituzun filmak, euskarazko filmak, leku gona da ez, presentatzeko lana. Poza ez, modu baten rekonozimendu bat, edo lanak edo hontan jarraitzeko zentibo txiki bat igual ez, modu baten. Lehenatik kasu gogokiteko goza gehiago ez, baina honek emateizu, igual bultzada bat ez, modu baten, hori da.